Ostiral honetan sinatu dute Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako Gobernuak 2025ko uztailean adostutako eskumenen eskualdatzea Madrilen bitariko batzordean. Hala, langabezia prestazioak, gizarte segurantzaren prestazioez kontributiboak, itsas salbamendua, eskola segurua eta Barakaldoko makineria egiaztatzeko zentroa, EAEko Gobernuak kudeatuko ditu 2027ko urtarrilaren batetik aurrera. Hala ere, oraindik 15 eskumenen transferentzia egiteke dago eta Imanol Pradares lehendakariak lakua txosten bat prestatzen dabilela ezagutarazi du gaur Moncloak sinatu gabe utzi dituen akordioen inguruan, eta dokumentu horrez baliatuko dela aurrerantzean Pedro Sánchezen gobernua aztertzeko. Kaleratzeak Stop plataformak agerraldia egin du ostiral honetan Donostian, hirian bizi diren 3 familia desalojatu nahi dituztela salatzeko asmoz. Euren kontratuak amaitzear daude eta ezohiko luzapenak eskatu badituzte ere, jabeek baztertu egin dituzte. Plataformak familiok neurria etxebizitza legearen baitan egin dutela baieztatu du, arauak tentsio handiko udalerrietan iraungitako kontratuak luzatzeko aukera ematen baitu eta bizilagunek hala eskatuz gero jabeak aplikatzera behartuta daudela. Hauek ordea, kontratuak legea indarrean jarri aurretik sinatu zituztela argudiatu dute luzapena ezeztatzeko. Nahiz eta Jaurlaritzak dokumentu guztiei eragin behar diela baieztatu. Palestinarekin elkartasuna plataformak kontzentrazioak antolatu ditu asteburu honetan Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Palestine Actioneko 3 ekintzailek gose greba amaitu arren, atxilotuek preso jarraitzen dute eta horregatik mobilizazioak mantentzea erabaki du plataformak, nazioarteko isiltasun mediatikoa salatuz. Elkartasuna ez da delitua, elkartasuna Palestine Actionekin lelopean egingo dituzte protestak. Larunbatean 12:00 Bilboko Arenalean eta Iruñeko udaletxean, eta igandean ordu batetan Gasteizen Andre Maria Zuriaren plazan. Gaur arratsaldeko 7:00 ere mobilizazioa egin dute Donostiako bulebarrean. Gabon guztioi eta ongi etorri urtarrilaren 16ko albistegira. Getxoko udaleko hirigintza bulegoa ikertu du Ertzaintzak 3 jauregiaren eraisketarekin lotuta. Babestuta zegoen eraikina eraitsi zuten luxuzko etxebizitzak eraikitzeko asmoz. Epaileak ondarearen aurkako delituaren zantzuak ikusten ditu. Getxoko udaleko hirigintza, herrilan eta ingurumen bulegoa ikertu du Ertzaintzak asteazken honetan, 3 jauregiaren eraistearekin lotuta. Jauregia babestuta egon arren 2024an ura botatzea erabaki zuten, bertan luxuzko etxebizitzak eraikitzeko. Hoiek horrela eraikina bota zuen 2 urban etxebizitza kooperatibako kide dira, Getxoko udaleko EAJko bizinegotzi, Irantzu eta Ignazio Uriarte. Eta horren bestez 2 bulego hoiek arakatu ditu Ertzaintzak. Eraikina bota eta berehala EH Bilduk salaketa jarri zuen irregulartasunak egon zirela ohartaraziz. Alderdi Popularrak ere auzitegietara jo zuen. Gogoratu beharra dago EH Bilduk azaldutakoaren arabera auziaren inguruan galdetzen hasi zirenean erantzunetan kontraesanak zeudela. Are gehiago, orduan indarrean zegoen udal gobernuak EAJ eta PSek osaturikoa ikerketa batzorde bat eratzeari uko egin ziola. Udalak jakinarazi duenez ez dute inolako irregulartasunaren berri eta gaineratu dute eurek legearen arabera jokatu dutela, espedientea behar bezala tramitatuz eta ohiko prozedurei jarraituz. Izan ere, promotoreak eraikina botatzeko lanei ekin zienean, udalak aginduta obra gelditu zuten eta enpresari zehapen espedientea ireki zitzaion. Epaileak berriz ondarearen aurkako delituaren zantzuak ikusten ditu. Ohartarazi duenez, legeak ez zuen baimentzen jauregiaren zati horren eraistea, eta hala ere lanak merkatzeko helburuarekin bota zutela adierazi du. Zehazki Getxoko udalak zabaldutako txosten teknikoaren arabera, eraikin historikoa berritzeak 3,2 milioi euroko gastua suposatuko luke. Aldiz, zati hura eraitzi ondoren gastua 2,4 milioikoa izan zen. Dagoeneko abian da txost denboraldi berria. Aurten Euskal Pilota selekzioak eman dio hasiera Petritegi Sagardotegian, Astigarragan eta selekzioko ordezkariekin egoteko aukera izan dugu. Harro eta pozik hartu dute gonbidapena. 33. Sagardo berriaren eguna ospatu dute Astigarragan, aurtengo gonbidatua Euskal Pilota selekzioa izan da eta denek batera gure sagardo berria oiukatuta hasiera eman diote sagardotegien denboraldi berriari. Gure sagardo berria!
Unerik bereziena lehen kupelaren irekiere izan ohi da, baina aldez aurretik, asteazken goizean 2025ko uztaren ezaugarri nagusiak, sagardo berriaren ezaugarriak eta sagardoaren sektoreko gertaera garrantzitsuenak azaldu dituzte. Bertan izan dira selekzioko kideak, Eusko Jaurlaritzako eta Gipuzkoako Aldundiko ordezkariak zein Astigarragako alkatea, baita Euskal Sagardoa jatorri deiturako koordinatzailea ere. Sagarraren eta pilotaren antzekotasunak izan dituzte hizpide besteak beste. Izan ere esku zein zestarekin jolasteko pilotek sagarraren oso antzeko tamaina dute. Tamainan aldetik, eskuz jokatzeko, sagarrak eta pelotak tamaina ez bada berdina berdintsua. Beste herrialdetan jokatzen den pelotarekin begira zer desberdintasuna. Ondoren Euskal Pilota selekzioko kideek errege sagarra barietateko sagarrondo bat landatu dute Joanes Ilarregik eta Agin Laburuk bertsoekin girotzen zutela. Amar begira onduan eta batek jarri du arbola. Ez dakit nondik aterako zan, hain oitura espainola. Handik Petritegi sagardotegira joan eta txalapartarien deiarekin batera sagardantza eta sokadantza dantzatu dituzte. Eta aurtengo sagardoa dastatzen lehenak Euskal Pilota selekzioko kideak izan dira. Eurentzat ohorea izan dela aitortu digute. Holako egun berezi baten selekzioaz gogoratzie oso berezitxe, lanak urte askotako lana da eta sagardu modun ez da, hemengoa, herrikue eta gauza asko dugu guzenak komunian. Aintzinako joku bat da pilota eta aintzinako gauza da sagardua eta horrek ematen dio bere pizgarri hori ez da eta parekotasuna nik uste dut. 2024ko abenduan hasi zuen bide Euskal Pilota selekzioak. Datorrenari begira erronka handiak dituztela aurreratu digute. Ontsa bertan puntu honean dauela, egia da, nino ez dakigula ofizialki lehiatuteko aukera aukiko dugun, baina nik uste dute maila aldetik oso puntu honean gauzela eta ia etorkizunean holan jarraitzeko aukera dekogun. Arro eta pozik igaru dute sagardo berriaren eguna. Behin 2026ko txost denboraldiari hasiera eman da, gainontzekoek ere sagardo berria dastatzeko aukera izan dute. Gure sagardo berria! Txotx denboraldiari hasiera eman baino lehen ordea, 2025ko uztaren ezaugarri nagusiak, sagardo berriaren ezaugarriak eta sagardoaren sektoreko gertaera garrantzitsuenak azaldu dituzte. Sagardogileak oso gustura daude eta esan dute produktu desberdin asko ikusiko dela sagardotegietan eta poliki-poliki merkatuan. Sagardoak historia luzea du Euskal Herrian, naiz eta ez dagoen argi noiz eta nola hasi ziren ura egiten. Gaur egun estimatzen da sagardoa egiteko erabilitako sagar barietateak 1000 baino gehiago direla. Euskal Sagardoa jatorri deiturak 106 barietate erabiltza baimentzen du eta hauek honela sailkatzen dira. Garratzak, mingotxak eta garratz-mingotxak. Sagar barietate horien aukeraketak eta kombinazio zainduak ematen dio sagardotegi bakoitzari nortasun propioa. Bada Euskal Sagardoa jatorri deituraren barruan 2026 honetarako 3,1 milioi litro egin dituzte 46 sagardotegik. Bertako 200 eta 250 sagastietako 4,4 milioi kilo sagar erabilita. Uzta handia izan dela diote, baina nagusiki neguko hotz faltak eraginda espero baino 1,5 sagar gutxego bildu omen da orokorrean. Sagardogileak orokorrean gustora daude, normalean sagar urtea danean aukera izaten dutelako selekzionatutako sagarra erabiltzeko, bertako selekzionatutako sagarra erabiltzeko eta horrek ekartzen duna da sagardo desberdinak eta kalidade altuko sagardoak, orduan sagardotegietan gauza desberdinak bilatuko dituzte. Eta nolakoa izango da aurtengo sagardoa? Bada iaz baino sagardo arinagoak izango dira eta 6% inguru alkohol dutenak. Orokorrean eta sagar urte handia danean gertatzen den bezala, iaz baino sagardo arintxeagoak izango dira orokorrean eta alkohol graduazio bajuxeagoa izango dute. Baina, azpimarratu, sagarrotei kupelez kupel, hau asko aldatuko dela eta aurten diversifikazioa handi izango dela sagarroteetan. Sagardogileak oso gustura daude bildutako sagar kopuruak upategian lana egoki egiteko aukera eman duelako. Produktu desberdin asko ikusiko da sagardotegietan eta poliki-poliki merkatuan. Denboraldi honetako sagardoaren ekoizpena irailaren hasieran hasi zuten, azarora bitarte sagarren aukeraketa eta bilketarekin. Behin jasota sagarrak prentxatu eta sagardotegietan haien eraldaketak hasi zituzten sagarretik sagardora.
Lortutako zukua kupeletan gorde ostean, dagoeneko prest dituzte sagardoak txotxan dastatzeko. 20. mendearen amaieran ireki zituzten euskal sagardotegiek ateak, bezeroek dastatu eta geroago botileratuko zuten sagardo aukeratzeko unea izan zezaten, eta gaurdaino mantendua tradizioa. Aurten bestalde berritasun badakar euskal sagardoa jatorrizko deiturak. Euskal Herri osora zabaltzeko bidean pauso bat gehiago eman du sektoreak eta dagoeneko garatu du sagarrari dagokion plan estrategikoa. Sagardoari eta sagardotegiari dagokiena garatze biden lanean ari dira. Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako sagargile eta sagardogilez osatua, baina Euskal Herri guztira zabaldu nahi dugu, iparraldea eta Nafarroakin lan hontan nahi geha. Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako osatzen duten euskal sagardoa ipar Euskal Herrira zabaltzeko bidea martxan da, eta hainbat pauso emateko aukera izan da. Behin hau lortuta Nafarroa sartzeko konpromisa ere lotu dute. Asteburu honetan hasiko dira maskaradak Zuberoan. Aurten Iruriko, Zalgizeko, Ozazeko eta Mendikotako gazteek hartuko dute parte eta lurraldeko 15 herritan arituko dira. Bueltan dira txirula eta txuntxun doinuak Zuberoara eta horiekin bueltan dira zamaltzainak, kantiniersa, sorrotxak, buameak, pitxuk, auterak eta maskaradetako bestelako pertsonaiak. Aurten Iruriko, Zalgizeko, Ozazeko eta Mendikotako gazteak ibiliko dira herriz herri, orotara Zuberoako 15 herritan. Ozazen hasiko dira igandean eta Mendikotan amaitu apirilaren 25ean. Ohi bezala, lehena eta azkena antolatzaileen herrian izaten da, oraingoan 4 herrik hartzen dutenez parte, lehenengo egunean barrikadak Irurin egingo dira goizean eta plazako ofizioen jokoa Ozazen arratsaldean. Azkenengoan berriz Zalgizen izango dira barrikadak eta arratsaldeko saioa Mendikotan. Ohikoa izaten da goizeko 9:00 10:00 aldean hastea barrikadak eta 3:04 egiten dituzte herriko hainbat gunetan. Arratsaldeko emanaldi nagusia Bazkalostean izaten da, herriko plazan edo frontoian, eta arratsaldeko 3:00 aldera hasi ohi da. Hitzordua beraz igandean Irurin eta Ozazen eta apirilaren 25 bitarte Zuberoako hainbat herritan asteburuz asteburu. Urtarrilaren 16tik aurrera, Oilasko Erbi eta Marmotaren sekretua filma ikusgai izango da Euskal Herriko aretoetan. Zinema euskaraz ekimenari esker, abenturazko istorioa euskaraz gozatzeko aukera izango dugu. Prest dago? Bai, eta kontu zibili kaktus birakariarekin. Egur! Oilasko Erbi eta Marmotaren sekretua filma urtarrilaren 16tik aurrera ikusgai egongo da Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako areto desberdinetan. Naren baten bila aritu naiz. Eta ze plan daukagu? Marmota topatzea gure herria salbatzeko. Zinema Euskaraz programak 2026 honetan estreinatu duen lehenengo pelikula da, eta euskarara bikoiztuta ikusteko aukera izango dugu. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak bultzatutako programa honek euskal herritarrei euskaraz bikoiztutako filmak helarazteaz arduratzen da, zinemagintzan euskararen hedapena sustatzeko. Hori potxoloa da! Neuk topatuko dut marmota! Belgikako film honetan iraganezko sekretu bat ezagutuko dugu. Hain zuzen, heroiak eta haren lagunek abentura epiko bati ekingo diote, iragana aldatzeko asmoz. Bidai horretan, haien espezia salbatzeko ahalmena duen marmota misteriotsu bat aurkitu beharko dute. Hala ere, konturatuko dira ez direla marmotaren magia eskuratu nahi duten bakarrak. Nik esandakoan, askatu gaza! Bukatutakoan abisatu! Urtarrilak 16 zinemetan baino ez. Datorren otsailaren 4an, Sopelako 4 gazte epaituko dituzte, herriko joko areto batean protesta egin izana egotzita. Prozesu judizialak kritika ugari jaso ditu eta herritarrak Sopelako 4ekin bat plataformaren inguruan bildu dira, 4 kide hauei babesa erakusteko. Eta gaurkoan hemen ditugu plataforma honetako 2 ordezkari, Joseba Ugalde eta Izpine Bidaurrazaga. Arratsaldeon bioi. Egoera kokatzeko, konta iguzue zein gertakari edo balizko zein gertakarigatik epaituko dituzten lagu gazte hauek? Bai, 2020 urtean, Sopelan giro
mugitua zegoen, eta gertakaria bakarrik da aitzaki bat Sopelako gazte hauek epaitzeko, eta Sopelan eraikitzeke zegoen supermerkatu baten aurkako plataforma bat sortu zen, eta joko aretoaren aurkako mugimendua zegoen. Eta aldi berean, pertsona ezberdinek joko aretoaren aurkako ekintza batzuk burutu zituzten, eta horren eskusarekin edo epaituko dituzte. Ekintzaok egun zehatz batean kokatzen dira edo egun ezberdinetan zehar gertatutako zerbaiten ondorio dira? Hainbat ekintza egon ziren egun desberdinetan, eta ekintza horiek gertatzen ziren bakoitzean joko aretoko jabeak udaltzaingoetara jotzen zuen hauek salatzeko. Izan ere aipatzen duzue, balizko ekintza hauek gauzatutako momentuan ere herriko hainbat gazteren eta aipatu duzun bezala udaltzaingoaren artean tirabirak ere izan zirela. Zer gertatu zen tirabira edo tentsio momentu horietan? Guretzat oso adierazgarria da, Izpinek esan duen moduan, batez ere 2020-2021 urte tarte horretan, udaltzaingoarekin hainbat arazo desberdin egon ziren, bai propaganda jartzearen, baita ere orokorrean aktiboki militatzen zuen kidego desberdinaren aurka jasarpen desberdinak ikusi ahal izan genituen, eta horren baitan oso adierazgarri dela uste dugu, bereziki kide baten aurka egon zen atxiloketa baten ostean honek kereila bat jarri izan zuela udaltzaingoaren aurka. Kereila hori onartuta, justo momentu horretan, ematen delako hain zuzen ere, prozesu judizialan eragina duen, pauso nabarmen bat dela, momentu konkretu horretan, batean, joko aretoaren jabeak, une horretan arte, denuntzia jartzen duen bakoitzean, inori identifikatzen ez duen arren, momentu horretan aldatzen duelako, kasualitatez, bere deklarazioa eta bertan identifikatzen dituelako momentu honetan ditugun 4 auziperatu horiek. Aipatzen zuen bezala, joko aretoko jabeak salak eta ipini zuen 2021 urteko hasieran, eta hor hasi zen prozesu judiziala, ezta? Ustezko akusatu hauek identifikatu gabe. Bai, momentu horretan, 2021 urte hasiera horretan, ekintza batzuk, margoketa batzuk egiten dira joko aretoan, eta ekintza horietako bakoitza ematearekin batera denuntzia bat jartzen du udaltzaingoan joko aretoaren jabeak, baina hasiera baten ez du inori identifikatzen, eta esan bezala kereila hori, udaltzaingoaren aurkako kereila hori onartu ostean, maiatzean, orduan bere deklarazioa aldatzea erabakitzen du, eta bertan identifikatzen ditu kasualitatez herrian aktiboak ziren 4 gazte desberdin, eta horretik guk ulertzen dugu, modu batean edo bestean, muntai polizial baten aurrean egon gaitezkela, edo prozesuak behintzat badituela utxune eta hitzalgune asko ulertzen ematen digutenak nolabait hemen bazegoela asmo bat jende hau zigortzeko edo jende hau jasartzeko. Auziperatuei 3 delitu egotzi dizkiete, ezta? Mehatxu jarraituak, derrigortzeak eta kalte jarraituak ere. Zertan oinarritu dituzte akusazio hauek? Aurkeztu dute balizko frogaren bat akusazio hauek haietan oinarritzeko? Zehazki ze froga aurkeztu dituzten ez dagian arren, azpimarratu nahiko genuken gauzetako bat da prozesu guztian zehar froga falta oso nabarmena izan dela eta horren adierazle direla prozesu judizialan zehar ikusitako artxibatze saiakera desberdinak. Epaile zein fiskaltzak babestu dituzten artxibatze horiek. Orduan, argi eta garbi ikusten dugu prozesu honetan badaudela hitzalgune edo hutsune asko, muntai baten aurrean gaudela azpimarratu nahi dugune oro, eta hor erakusten da benetako asmoa ez dela ekintza batzuk epaitzea, baizik eta pertsona batzuk eta hien lan politiko hori zalantza jartzea edo horrengatik jasartzea. Aipatu duzu, kasua dagoeneko bitan artxibatu da, fiskaltza ere erretiratu da, eta hala ere epaileak aurrera jarraitu du prozesu honekin. Zergatik uste duzu hartu duela epaileak halako erabakia? Ez dekugu oso horri egia zen, azkenean
olako egora ikusita, guk espero genuena zen epaiak atzera botatzea epaiketa, eta horregatik atera zen hain berandu plataforma. Azaroaren hasieran edo urriaren bukaeran epaitutako kideak aurrebista bat zeukaten epaitegian ikusteko epaiketa aurrera zijoan ala ez, eta hor espero zen epaiketa bertan bera geratzea. Eta orduan ez dekogu oso argi zergatik epaiak hartu duen erabaki hori. Lau herritar hauek gainera gardentasunik gabe akusatu dituztela esan izan duzu, zergatik argudio hau? Bueno, guk gardentasun gabe edo batez ere azpimarratu nahi izan duguna, esan bezala izan da, muntai polizial baten aurrean gaudela, jende hau froga argirik gabe epaitua izaten ari dela, hasiera batetik prozesuak izan dituelako gainera gauza arraro desberdinak, Polizia Nazionalak atxilotu zituen, esan bezala deklarazioak aldatu izan dira behin baino gehiagotan hauek identifikatu arazteko, fiskaltza edo artxibatzea aukera desberdinak egon dira mahai gainean, eta une hor egon da hor froga falta nabarmen bat, azkenean epaile batek bestela ez duelako artxibatzen alde egiten, eta horregatik esaten dugu gardentasun falta bat badagoela, prozesu gainera asko luzatzen ari da. Orain dela 5 urte gutxi gora bera eman ziren ustezko gertakari hauek, eta oraindik ere ez daukagu honen gaineko erantzun bat, orduan guk horregatik ere azpimarratzen dugu prozesuak ere badituela bere argi-ilun nabarmenak. Muntai poliziala aipatzen duzu, eta baita ere auziperatutako 4 gazteak badirela nolabait herrian eta zehar mugimendua dutenak. Gizartearen mobilizazioa zigortzeko edo auziperatzeko modu bat bezala ikusten duzute prozesu hau? Errepikatu duzu. Bai, izan da pertsona hauek aktiboak herrian eta beraiek akusatu izana, hau uste duzuten dela gizarte mobilizazioa edo mugatu edo zigortu edo bideratzeko modu bat bezala. Bai, nik uste argi dagoela, ulertze duzunean ze giro zegoen sopelan eta ze mobilizazio maila zegoen sopelan, argi dagoela azkenean 4 militante hauek zigortzeko modu bat dela. Eta aipatu bezala, 4 gazte hauek babesteko sortu duzute plataforma, sopelako 4ekin bat, zergatik hartu zenuten erabaki hau hartu zenuten momentuan? Azkenean, aipatu ditugun arrazoi guztiengatik ikustu dugulako epaiketa hau bidegabekeri bat dela eta oso aurrekari arriskutza iruditzen zaigu olako epaiketa bat aurrera eramatea bakarrik, baina pertsona horiek zigortuak izatea. Eta orain arte zein ekintza eraman dituzu aurrera plataformaren barne? Azaroaren 18an egin zen publikoa plataforma eta hori izan zen astearte bat, eta zapatuan egin genuen bilera ireki bat sopelan, kasua herriari azaltzeko, eta hortik egin ditugu pare bat auzolan, propaganda aurrera eramateko, eta oraingoz, eta bebai atara ditugu kamisetak, banderolak eta poltsak elkartasuna adierazteko auziperatuekin, eta oraingoz hori. Hala ere, datorren urtarriaren 31an manifestazioa deialdia luzatu duzue sopelan, zer konta dezagukezue mobilizazioaren inguruan? Guk hasiera batetik oso argi izan dugu elkartasuna behar genuela, auzi guzti hau sozializatzeko eta honi aurre egiterako orduan. Ez bakarrik dirua batetik behar delako ere bai, eta horretarako ere abiatu dugu crowdfunding kanpaina bat orain dela oso gutxi, baina batez ere oso argi genuelako, nahiz eta epaitegi barruan emango den auziari erantzuna, oso argi genuelako zenbat eta babes gehiago lortu kalean eta herrian orokorrean orduan eta aukera gehiago izan genitzakelako edo orduan eta babestuago izango zirelako auziperatu hauek. Horregatik guretzat ezinbesteko izan da une oro babes hori jasotzea forma desberdin bitartez, izan elkartasun argazkikin, zein kasu honetan 31an egin nahi dugun indar erakustaldi horrekin. Esan bezala, modu albezen garbienean edo adierazgarrienean adierazteko herria ez dagoela
epaiketa honekin ados eta babestu egiten dituela lau auziperatu hauek. Herriaren babes zabala aurre ikusten duzu mobilizazioetan? Bueno, uste dut orain arte izandako prozesuak edo lortutako egindako ekintza desberdinak, nahiz eta igual xumeak izan, erakutsi dutela babes oso zabal bat herriaren eta batez ere eskualdearen aldetik. Laguntzaile sare bat antolatzea lortu dugu ere, eta bertan hainbat jende dago, orokorran propaganda aurrera eramaterako orduan, zein bestelako babesa edo gauzak antolatzerako orduan, ikusi dugu jendeak baduela kontzientzia argi bat gaiarekin, baduela gogoa parte hartzeko, eta behintzat horrek posten gaitu, ez eta goera tristea edo lasgarria izan, horrek betetzen gaitu eta aurrera jarraitzeko indarra ere ematen dugu. Urtarrilaren 31 horren ostean, esan bezala aurretik, otsailaren 4an epaiketa izango da, zer espero duzu egun horren inguruan? Bueno, hemen berriak ditugu, azkenean epaiketa atzeratu dutelako martxora, espero dugu berriro ere atzeratua izatea, eta hemen azpimarratzekoa da auziperatutako kideek sufritzen, jasaten ari diren kostu psikologikoak edo, azken finean daramatelako 5 urte, eta etengabe atzeratzen diete bukaera data hori, ez? Eman dute, argudioren bat eman dute epaiketa data atzeratzeko? Ez, epaitegien funtzionamendu normalaren barruan sar daiteke, baina egia da oso adierazgarria dela prozesu hau asko luzatzen ari dela, 5 urteren ostean esan bezala oraindik ez daukagulako erantzun bat, eta erantzun edo gauza normaltzat hartu dezakegun arren, bai adierazi edo azpimarratu nahi genuela prozesu guzti honek sortzen duen kaltea eta oraindik ere erantzun batez izateak eragiten duen hori guztia, ez? Beraz, posible da, are atzerapen gehiago jasatea epaiketanek? Bai, momentuz, martxoan egongo litzateke berez epaiketaren data berria, baina oso litekena da gehiago atzeratzea, ez dakigu noiz arte. Eta oraingoz martxoan jarri duten data, zein data zehatza itxi dute? Proposatu ziguten, epaileak bota zuen proposamena martxoaren 3arena, baina esan bezala oso litekena da aldatzea, atzeratzea. Prozesuaren pendiente egongo gara orduan, nondik norako ez, baina gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa. Izpina Joseba, mila esker Amaikara etorri izanagatik. Mila esker. Gere taldearen zuen bilagoaz abestiarekin emango diogu amaiera gaurkoan albistegiari. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi balin baduzue. Astelenean egongo gara berriz ere bueltan zuekin, mila esker zuen arretagatik eta asteburu ona pasa.